Eta gero beste alde batetik, alokairuaren mugarekin, osea, esaten genuen, ez, 750 euroko alokairua ez dala bidezkoa, baina hor muga bat jarri behartza dio, eta pixkate baita, aipamen bat egin nahi nion, orokorren espekulatzaile txikien kulturari. Zer iruditzen zaigu espekulatzailea dala Azora, eta Azora ere bada, baino pentsatu gure ingurun zenbat jendek erosi duen etxe bizitza bat alokatzeko, eta bere hipoteka bakarrik ordaintzeko inbertsio bezala. Eta izugarri normalizatuta daukagu hoy, izango litzake zerbait osasunarekin inorrekin ingo lukena, inorre itzaio okurritzen akziok erostea mediku batei gero hoy garestigo saltzeko, da osasunakin irutze zaigu bastanteko, bueno, bastante argi dauzkau ideiak, baina etxe bizitza irutze zaigu zilegi dala hori eta etxe bizitzarekin, eta ez, eta beste oinarrizko eskubide bat, eta ezin da.